Gaueko 12 eta 12 minutu, gaurkoan ere pronostikoak hautsita, altunak eta ezkurdiak irabazi egin diete Elordi eta Zabaletari Eibarko astelena pilotalekuan binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaxkako bigarren jardunaldiko laugarren norgehiagokan 22 eta 14 menderatu dituzte, gora ezagun joan den astean batetik altunak eta ezkurdiak Peio Etxeberria eta Rezusta gainetik pasa zituztela, eta bestetik Elordik eta Zabaletak ere garaipen erosoa eskuratu zuten Beasainen, Zabala eta Martijaren aurka. Honen bestez, joan den astean irabazle izan ziren bikoteak gaur nor baino nor gehiago izan dira. Eibarren egun handia, San Andres eguna eta partida ere alakoxea jarri dute, egia esan jendearentzat gozagarria, ez da sarrera bat bera ere soberan geratu, eta hori guztia partidaren deskribapenak behintzat betetzen du, ez? Hau da, altuna eta ezkurdia Elordi eta Zabaletaren aurka, gaur egunean eta binakako txapelketan jarri daiteken kombinaziorik handi onenetako bat baita. Beno, hasieran Jokin Altuna oso inspiratuta ikusi dugu. Saketikan hasita, bigarren pilotakadak bikaina astuz, Elordiri hasieran oinetan jokatuz, baina erakustaldia eman du hasieran Altunak, ezkurdia oso egokiatzean, joan den astean behar bada pilota gehiago luzatu zuela esan dezakegu, batez ere partida hasieran, gaur hasieran ez da alderik egon atzeko kuadroetan, eta ondorioz 6 eta 2 aurreratu dira Altuna eta ezkurdia, baina gerora Zabaleta pilota astintzen hasi da, aurrean hartu ditu hainbat pilota, eta Josebak eramaten bazituen ere gero ongi bukatzen zituzten, ongi bukatzen zuen Aitor Elordik, hor ere mailabiako aurrelariak izan du, inspirazio une bat, baina batez ere partida berdintzearen gakoa Zabaletaren nagusitasunean egon da, ez da horren nabarmena izan, baina ezkurdiari zenbaitetan min egin dio, eta hori funtsezkoa zen urdinentzat, kontuan izanik partida hasiera ez dela bat ere ona izan. Gainera, ikusi dugu nola Aitor Elordik arro eta iaia goiko txapa eta zazpiko marra hori oso mugan hartuta atera dituen sakeak, baina alaxe egin beharra zeukan Jokin Altuna ezinbestean jokozkanpo utzi beharra zeukaten, batez ere hasieran eman duen maila hori ikusita, eta 12 eta 11 iritsi dira lehen etenaldira, ezin estuago, baina bigarren zatian jada utzi egin da partida. Ezkurdiak bikain jarraitu du, Jokinek ere, eta Zabaleta apur bat pilota batzuk galtzen hasi da, Elordi ere aurrean nahiko desaktibatuta eta erritmoa ezarri ezin ikusi dugu, eta azkenerako 22 eta 14 amaitu da, oso garaipen garrantzitsua Altuna eta ezkurdiarentzat, behar bada txapelketako bikoterik onenetako baten aurka, eta hemen ikusten da bikote honek ze maila duen, baina batez ere zenbat lan egin behar den Altuna eta ezkurdiari irabazteko, bestela hemen ez dago zereginik. Ia esan tanto luzeak proposatzen dituzte, hor partidan bi fase egon dira, ez nola baitean, batetik lehenengoan bosterdiaren inguruan, bosterdi barruan jokatu dute guztiek, eta hori logikoki Altuna eta ezkurdiaren eremura eramatea da partida, baina berehala Jose Javierrek kantxa luzatu duenean, Elordik berak ere, ez hor une bat iritsi da, non Elordik aurrean oso gutxi jokatu duen, eta pilota guztiak arrotu eta ezkurdiaren bila joaten zen, baina gerora berriz ere lortu dute nola baitean partida euren eremuan jartzea,
eta azkenerako esan bezala 22 eta 14 amaitu da. Beno, ikusiko dugu ea zer gertatzen den, datorren jardunaldietan, une honetan Altuna eta Ezkurdia lider dira 2 punturekin, eta Elordi eta Zabaletak berriz puntu batekin jarraituko dute. Gogoratu, Altunak eta Ezkurdiak 22, Elordik eta Zabaletak 14, Eibarren